Jose Maria Iruarrizaga Bizkaiko Ogasun eta Finantzen Foru Diputatuak 2011ko ekitaldiari dagokion errenta kanpaina aurkeztu du. Haren esanetan, herritar guztiek bete beharreko hitzordua da. Izan ere, gure zergen bidez ogasun publikoaren aurrean eta ondorioz gizartearen aurrean konpromisoa bete eta erantzuteko unea da. Aurreko edizioetan bezala, Bizkaiko Foru Ogasuneko profesionalen taldeak hilabete askotan eginiko ahalegin eta lanaren emaitza da kanpaina hau. Ostiral honetan bertan abiarazi da 350.000 pertsonari egindako aitorpenak etxeetara bidaltzen. Kanpaina ofizialak maiatzaren 2tik ekainaren 29ra iraungo du. Bizkaiarentzat, zuretzat, da leloa eta espero da 600.000 errenta aitorpen baino gehiago jasotzea. Haietan, 180 itzultzeko izango dira. 2011ko kanpainako berritasun gisa, ondarearen gaineko zerga aipatu behar da. Zerga hori aldi baterako ezarri da eta 2011 eta 2012ko ekitaldietan bilduko da.